gaurko bigarren platera. Txomin, nola izena du gaurko bigarren platerak? Ahatxea, baratzeko barazkiak. Txalkia. Baratzeko barazkiekin. Bai. Bi ere eta esan da. Bai. Oso ondo. Hasi baino leheno gogoratu guztioi, webgunean dazkazutela errezetak, zuek nahi dituzun momentuen ikusteko, berriz ikusteko, gaur, bihar, datzi eta nahi zuen aina. Txoriene webgunean. Eta orain, gaurko platera ikusteko moduan hementxe bertan. Osagaiak. Xixa horia, orburuak, gari zainzuriak, eskia, gurina urtuta, espeletako piperra, txalkia, patatak forma emanda, eta hemen baita ere berriz, gari zainzuriak osoik. Azten gira, bez? Azten gera. Bez hemen du, hau berotzen, hemen hemen du, bez? Tramankulo dotore hau da, wok, Wok. eran egiteko tramankulo berezia. Zartaia, paela, baina berezia. Martxan. Martxan. Vale. Gurina, Gurina eman. urtuta, horrela, oso ondo, Utzi berotzeat, utzi berotzen. eta haragi eman. Bale, berotzen danien, hortzen berotan, koloroi pixkat emango jo. Gatza, beranduo. Berandu. Hauk emeintu berotzen, Bai? Abre berotzen? bai. Bale, orduan martxa. Ziza horiak. Txeno indar gehiago. Listo. Danak martxan ditugu. Hau, atzea. Hau gartu, Prestatzen ari da bitartean nik gogoratu nahi dizuet, ze leku polita duen Ainoan, opoka jatetxea eta hotela. Jatetxetaz hitz egiten egon egun hauetan, baina gogoratu 10 logela dituela. Logela espezialak. bai. Bai. Handiak, leku politian, leio zabalakin, eta gehien bat nahi dugu esan, logelak zenbaki euki berrian, bata, bile, hiru eta laua, daukate izena. Izen berezia. Berezia, bai. Berezia. Adibidez, izenetakoak dira. Badi batxo, amets, Amets, bertze batek loredi, hori di. bertze batek arantxa, Arantxa, kapela ikusten dalako. hala, ikusten Hori da. dako. Bai? Bertzeat izar, zenta kamaratik lehioa gainean du, eta izarrak ikusten die, gauaz. Telatuan, beluza bezala. Beluza bezala. Karo, beluzetikan, izarrak. Eta hogetik izarrak ikusten die. Bertzeatzu eguzki, zenta goizetan eguzki altxatzen daraik. Hortik sartzen da? Hortik sartzen da. Ze izen politak. Hola, denek behituzte horako izenak. Bai. Baina ederrena eta handiena izango da Ainoa. Ainoa. Ainoa, nola ez. Harek Ainoa egia emaiten baitu bere lehioak egira Herrira. alde eta Frontoi aldea, plazaldea. plazaldea. Eta harek du izena Ainoa. Ainoa. Eta bixamiz bertzeatek badu izena Amaiu. Amaio. Zetako Amaiu, zeta egun batez, indut pesta pulita bat, eta Bai. nik uste pesta edergena Amaiu egian inaut. Egindakoa zea. Hortako eman dut kamarari izena Amaiu. Amaio. Ze gertatu zen gau hartan. Hoi, Ah, sekretu bat sekretua. beti nik atxikiko utua. Oso ondo. Bueno, martxan. Oso ondo. Hau berotzen ari da. Hemen xixa horiak, hortxen. Vale. Eman indarra gehiago. Patatak ekarri ditu zurituta eta baita ere forma eman da, honela. Esaten da bezala torneadas deitzen dana ez, babitu birubilduta. Bai? Askotan ohitura hau galdu da, baina hau guri eskolan erakustitzakoa da, ez? Hartu patata eta tikitaka, forma ematen. Hora ikasi ginen, bino, bitartean magina kilo patata estropeature, bai. Baina bukaeran ikasita. Ezta? Zut kanita txipi bat pasazu, pasego. Ze txiki bat? Kutxalila? Kanita. Kanita? Bai. Ah, kutxillo txikila. Kutxilio, Bai. hola egiten dira. Aiztoa, baina. Horrela. Hola xen. 2 muturretatik heldu eta gero forma eman.
iztutikan, hemendikan gero zabaleruan, hola xen. Hau hasiera batean, gogoratzen naiz ni eskolan, forma ohitura hartzeko arrautza hartzen ginen, eta arrautzakin forma hori egiten zen. Eta gero hortik pasa ginean patata bat eman zigun, patatakin praktikatzeko. Kolpia hartzen dela, behar ne hola hartu, Bai. eta hola itzultzen da. Hori da, bueltan. Behar da, eskumutura beti hola ibili. Hori da. Eta ohiturari hartzeko arrautza izaten ginen, lehenengo tresna bezala. Oso, no? Habe, prest ateratzeko? Bai, eta hori Xixoriak? denak. Dena. Atera, honea pasako, hemen urre horrela ondo, indarra topea. Perfecto. Na? Hemen xixoriak ere bai. Txomin hemen txen aldamenean, honola xen? Bai, hola denak hemen dute gatza pixat. Gatza pixkat. Hola, eta bipergorri pixkat. Espeletako piper gorria. Espeletako bipergorria. Indar pixkat ematea digan, garrazi pixkat. Oso ondo. Hola. Bai. Garbitu eskuak, hola xen, oso ondo. Hola xen. Tramankulo honetan, horrela. Hola, kolorea. Kolore hartzen pixka bat, utzi egingo diogu. Hau pixka kolore hartu dezan, gero eskia dugu hor, gehitzeko, eta bagoaz ondo. Hemen honela kolori eman. Ez beste gauza bat zure hotelai buruz. Logela, 10 logela, iturria. 10 logela, baino gero badu, non pasa denbora. Kasu honetan ez dugu itxasua, baina daka jakuzia. Bai. Hori da, galanta. 4 pertsonak abitzeko modukoa. Bi baldin badia, bidi. Antxeen behian, goian logelan eta behian jakuzia. Masajia, terraza, primeran. Bai, eguzki hartzeko. Eguzki hartzeko. Denbora dela delaik. Hori da, masajiare bai, goxo. Bai. Beira, goiz bueltain, arratzaldian igual gero ez dago, herri lasaiak dira, baina berak hotelian duen aukera honekin, primeran, osasunako ona. Izigarri ona. Izugarri ona. Honela. Beira, hartzen ari da kolorea. Listo. Eskia. Zuek nola esaten diozue? Xarpota. Xarpota. Hemen eskia. Eskia. Hemen hau pixkatzerin, alde hau pixkatzerin. Euskeraz eskia, erderaka da tomillo. Baina, eskia. Hitz egiten, pixkanaka, hitz berriak ikasten. Bai. Hola. Hau eman, sua estitu. Tope daka, ondo? Gutxitu? Gutxi, bai. Hola. Bajatu. Eta bez xapela gainean. Xapela gainean. Hola. Eta guai, utzi esti-estia itera. Horrela. Zenba, 5 minutu horrela? Geixau. Geixau. Berdie olako horren laurden bat. Ordu orden bat. Bai. 15 minutu. 15 minuta. Txomin, bat, bita bat, 3. Ha, Kolore derra. edera kolorea. Itzela kolorea. Tak. Kanpora? Kanporat. Kanpora. Mitxen, hemen, ondo. Hola, xarpotak kendu. Txalkia, buelta eta buelta, kolore politian. Hoi kendu, Kendu, eolioa. pixkat kendu. Eta baita ere eskiare bai? Haure kendu? Bai, hoi kendu. Kendu. Eta olio Bai. pitin bat ere bai. Gero Pitin badakizue? bat, Pitin bat utzi bertan. Bai, Honela nahiko, ezta? hola, nahikoa. Hau kendu, eta gero olioen tokira, reziklatu. Hau bezartu, pikatu erditik. Bai? Horburuak, Bai, hau, orkuduak. horburuak. Eta hemen magnian eman. Bai, Eta indar sua pixkat eman. isti-istia, Esti zer da, bizi-bizia? Ez, hola, istia. Lauria. Istia, Estia lasai. Bueno, a ver, ba.
Bitu, hemen dauzkagu gairi zainzuriak, ezer egin gabe, ez? Naturalki. Eta hemen, pixka bat, zurituta eta galtzarrastatuta. Ur berotan, sartuta. Sartuta. Hori da. Hoi ferde hoi, hola, ferdea egoiteko, ur beruan sartu. Berdea mantentzeko. Bai. Koloria mantentzeko. Bai. Hori da. Ur berotan sartu, eta gero atatzeko orduan urotzetan. Eta hor mantentzen da koloria ondo. Ondo. Oso ondo. Hoi egaiten da, le shock termik. Le shock termik. Bai. Izena du. Guk ulertzeko moduan shock. Tak, golpia. Termik. Hori da, gurinak ematen dio koloria, eta gurina nola dakaun txalkiak inaztuta, zaborea ere hartzen du. Eta urin utziak badu sarpotaine eta usaina, denak emaiten zaio, legu nahi. Hori da. Gatzikan? Gatzia, hau gatzitua da, hau gatzitua da. Hau eman dut gainean. Gainean badu gatza. Gatza badu. Hori da, orduan lau gauza gehituko dizko. Patata, xixauria, orburuak eta gari zainzuriak. Hala, zeza. Guai emeintu, bez. Gehitu, xixauriak, aurrez oliotan salteatuta. Eta patatak. Patatak. Dotore, forma eman da. Hala. Hola utzi, berriz, pixkat behititu. Indartu, berriz bajatu. Zenta haitzen da, itezkoa idea da. Txapela pixkat eman. Txapela pixkat jarri. Minutu bat. Eta gero, presti zainera, azitain prestatzeko. Osondo. Txomin, bat, bita bat, iru. Tak! Hola. Listo daude hori salteatuta. Hau ekarri? Kendu ingo dut? Horre ateako dituzu. Bai. Bale. Osondo, garbia da. Hola. Bai. Atera? Nik aterako. Einen du eskerretik ineut. Bale. Patatak. Xixauriak. Danak hartu dute txalkiaren gustua. Bertan egin degulako. Azken finean da, osagai guztiak txalkiarekin bat egiteko, bere ikutu eukitzeko gustu aldetikan. Horrela, bai gari zainzuriak eta orburuak hartzen dute, zapore, nahi da bere zapore euki, txalkiaren zaboreak ematen dion ikutu hori, atera dena bat eginda. Bai. Denen gostua, bakotxak bere gostua hartua du eta emana. Honekin bukatu dago. Fini. Txapelarekin, bai. Hola, guai, jusa eman berotzen. Hortxe, jarri berotzen. Parze. Garrituz. Nik uste nuen bihatza garbitzeko. Ez. Azu badezu. Hola, hori berotu. Hola, eta guai, hau prestatu. Platera emitzen. Plater honek badu bere lana, baina hola ikusi eskeo, arraz egiteko moduan. Bai. Bi osagai dituzula, bi osagai. Gu gaur platera, kompleto. 4 osagaiekin. Hone badu Pariseko ikutua, eskolan Parisen ibilia, hango 5 jatetxetan, eta hemen dago lanaren eta ibilbidearen azken ikutua. Bai. Hori ikutu berezile. Horixe.
Beste gari zainzuri bat, goruz berigira. Tak. Pare bat xixa hori jarri dizkozu. Listo? Listo. Bale, listo. Beira, ze xamurra ebakitzeko orduan, Polita, Xamurra bigun-biguna, Bai. Zati ederra. Edega. Ederra zatia. Gero lagoitikan xerretan eginda. Mira. Bigun-biguna, Zati ederra horrekin, 6 lagunentzako ere, bai? Bai. Bai. Gero Barazkiekin lagunduta eta horrela, puzket horrekin, nahiko razila ateatzen dira. Xampion. Saltza pixka botako dio, eta saltza hau, bestetan egin izan dugu, Aragi salda da. Holaxen, aragi salda. C'est parfait. Holaxen, gaurko platera. Barazkiekin eta aragia. Txalkia. Dastatu baino lehen, azken gure xefaren ukitua. Txalkia ezkiarekin paelan erre. Xixa horiak, orburuak, gari zainzuriak eta patata banamanan salteatu. Aragi saltza gehitu. Dastatzeko momentu iritsi da. Aragitik hasiko naiz. Txalkia, ora. Goxoa, ez? Goxoa eta xamurra, oso biguna. Bai? Eta orain, gure paela berezi horrek eman dion ikutuarekin, gari zainzuriak. Eta hortan, lehenengo aldiz, xixa horiak. Testura, salteatuak ematen duen testura hori, kris-kras. Bai. Bere puntuan.